Mirari Aierbe Diaz naiz, Farmazia Fakultateko dekanoa, Euskal Herriko Unibertsitateko Farmazia Fakultatekoa. Farmazia fakultatean 1500 ikasletik gora dauzkagu eta irakasle ikerlariak 200tik gora gea. Gero A Z Peko langileak ere aipatu behar dira noski eta 30 baino gehiago dauzkagu. Hemen 4 graduko ikasketak ematen ditugu eta gradu bikoitz bat. Gradu bikoitz hori farmaziako gradua eta giza elikadura eta dietetikako graduen bikoizketa hori da. Eta horietaz gain elikagaien zientzia eta teknologia eta ingurumen zientziak. Horretaz aparte baditugu baita ere 4 gradu ondoko, analisi forentsea, enologia berritzailea, segurtasuna elikaduran eta elikadura eta osasunaren masterra. Gasteizko kampusean gaude eta 1988an sortutako fakultate bat da, nahiko berria, toki oso atsegina. Lau gune klasterraren parte gera, beraiek gonbidatu gintuztelako, eta egia esateko oso ekimen interesgarria iruditu zitzaigulako. Lau gune klasterrak elkartzen ditu enpresak eta unibertsitatea, enpresak eta ikasleak batez ere, ez bakarrik beste kasu batzuetan gertatzen den bezala, enpresak eta ikerketa taldeak elkartzen dituela, baizik eta ikasleak, ja graduko ikasleak ere sar daitezkelako enpresekin harreman horretan, enpresek planteatzen dituzten erronkei erantzunak bilatzen. Eta horregatik iruditu zitzaigun oso garrantzitsua. Lau gune klasterra honetan, batez ere hasiera batean, gehiago enfokatu dira fabrikazio 4.0 horretan, ez da, hain garrantzitsua den arlo horretan, Euskal Herrian, baina gu gehiago enfokatuta gaude, elikagaien industriara edo osasun industriara eta guzti horrekin ingurumenarekin eta osasunarekin duen harreman horretara. Badakigu lau gune klasterrak laster hasi behar duela horrelako erronkak ere planteatzen eta horren zai gaude, gure ahaleginak hortara bideratzeko. Eta gure ikasleei batez ere, aukera hori emateko.